Egunon eta ongi etorri ikusle guztioi. Europako ezkerretik mainguruen helburua Europan eredugarriak diren politikak maiganean jarri eta Euskal Herrian horiek aplikatzeko aukerak esploratzea izango da eta hurrengo hau izango da lehenengo emanaldia sorta honetan, ez? Saio honetan esan bezala Europako migrazio politikak izango ditugu hizpide. 2015ean errefuxiatuen krisia deiturikoa lehertu zenetik Europako erakundeek eta baita estatu kideek ere bai emandako erantzun lotxagarri eta etxigarria ardatz hartuta eta horren aurrean Europako ezkerrak eman duen erantzuna eta etorkizunerako dituen erronkak mahaigaineratuko ditugu. Izan ere, kontu hau ez da soilik gerrateetatik edo aldaketa klimatikotik edo kontu ekonomiko eta sozialengatik euren herrialdea ustera behartuta daudenekiko elkartasun hutsa, hemen funtsean gizarte eredu eta balioi buruz ari gara hizketan eta horri guztiari buruz arituko gara ondorengo ordubetean. Gehiago luzatu gabe, gaurko gure gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet. Batetik Molin Bjork dugu, egunon Molin. Molin Suediako ezkerreko alderdiko Europar diputatua da, 2014az geroztik, Europar diputatu, legegintzaldi honetan eta aurrekoan ere bai beraz, eta besteak beste askatasun zibilen, justizia eta barne gaietako LIBE izeneko batzordeko eta emakumeen eskubideen batzordeko kide da. Gure burkidea beraz, ezker berde nordikoaren barnean, besteak beste errefuxiatuak berkokatzeko txostenaren egilea da, European Union Resettlement Framework, eta lan handia egin du mendebaldeko Balkanetako egoera aztertu eta aztertzen, pushbacks deritzonak. Egunon, good morning, Molin. Eta bigarrenik, Mikel Otero daukagu, suhiltzailea ofizioz, 2016az geroztik Gasteizko legebiltzarreko kidea da, bertan ingurumen lurralde antolamendu eta garapen ekonomiko eta azpiegitura batzordetako kidea izan da amaitu berri den legegintzaldian, eta errefuxiatuen gaiarekin hainbat bidaia egin izan ditu Greziara egoera bertatik bertara ezagutzeko. Egunon, Mikel, ere bai. Eta gehiago luztatu gabe beraz, mainguruari ekingo diogu, lehenik eta behin, Molinek errefuxiatuek bizi duten egoeraren berri emango digu, hortarako eskatuko diogu, bereziki 2015az geroztik Europako erakundeek eta estatu kideek emandako erantzunan berri emango digu, eta aipamen berezia eginez Balkanetako mugetan eta Grezian bizi den egoerari. Zurea da hitza, Molin. Eskerrik asko, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko ni gonbidatzeagatik modu honetan, naiz eta online izan. Gaur egungo garaiak eta gaur egungo egoera oso berezia da. Beraz, horrek eragina dugugan eta baita ere migratzaileengan eta Europako mugen barruan gertatzen denak, eta baita ere iritsi nahi duten pertsona hoien bizitzan segurtasun bilatortzen diren pertsona migrante hoien guztiengan. Hasi nahi nuke esanez, Fernandok aimatu duen bezala, 2014tik Europako Parlamentuko kide naiz. Eta orduan bagenekien migrazioari buruzko politikak eta errefuxiatuei buruzko politikak bagenekien luzeak izango zirela, ibilbide luzekoak asko dute zerikusia segurtasunarekin. Eta gainera, ezkerrek muturreko eskuinak oso modu berezian aurre egin dio, ze arma gisa, arma jaurtigatzaile gisa erabili berbai du. Uste dugu giza eskubideen babesa eta defentsa, gure ustez presente egon behar dugu arlo horretan, eta oso tinko erantzun behar diogu. Esan behar duguna da, erreakzio nazionatu behar dugula eta gure politikak izan behar dute lerrokatuta giza eskubideekin. Beraz, babestu egin behar dira gure mugetara iristen diren pertsonak.
Europako mugetara 2015. Urtean, denok ezagutzen dugu zegoera bizi izan zen Sirian, hango gatazka, orduan ikusi genuen migratzaileen etorrera handitu egin zela erruz, eta niri iruditu zitzaidan orduan joan egin bartzelara, eta nik nire begiekin ikusi behar nuela zer ari zen gertatzen egoera horretan, ze uste dut ezin dela egoera ideal batera iritsi paper gainean, ez alin bada han bertan, lekuan bertan egoera ikusi. Horregatik, Balkanetara joan ginen, ezkerreko taldeko kide batzuk, Turkiatik Greziara pasatu ginen, eta iritsi ginen Mazedoniako mugaraino, eta beraz, aukera izan genuen ikusteko, zuzenean ikusteko zer ari zen gertatzen han, lekuan bertan, esan dudan bezala. Taldeko kide guztiek ikusi genuen argi eta garbi, 2015 azaroan, Europa abian jartzen ari zela egiturak hartu alizateko pertsona horiek. Oso momentu gogorra zen, pertsona askok segurtasuna bilatzen ari ziren Europan, Europatik espero zuten beraz segurtasun hori jasotzea, eta mugetan arropa jatekoa ematen zitzaien iritsi berriei, eta hori guztia gizarte zibilek eta NG-ek eta GKE-ek kudeatzen zuten, eta ezkerreko alderdien laguntza izaten zuten. Gero, agintaritza ofizialak sartu ziren, eszenatoki horretan, eta kontutan izan zuten jadanik zeuden egiturak. Gaur egun, uste dugu ahalden guztia egin dugula. Guk esaten dugunean Europako batasuna diogu muga horiek isteko orduan. Nik esko egoera ikusten dut eta askotan esaten dut. Ez da ezinezkoa modu desberdin batean pertsona horien harrera eta etorrera egituratu. Nik uste dut eman diezaiek egula behar duten elkartasuna eta babesa. Eta laguntza, eta nik uste dut elkartasuna eskaintzeko moduan gaudela Europatik, nik uste dut migrazio politikak eta errefuxiatuen politikak, nik uste dut beste modu batean eraman daitezkeela aurrera. Nik ikuste dut elkartasuna funtzionatu egiten duela gizarte zibila arduratzen bada. Beraz, erabat sinetxeta dago egin dezakegula. Ikusi dugu aldaketa bizkorra egon dela Europar batasunak bere gain hartu zuenean egoera. Turkian ikusi dugu nola dan egoera, Grezian ere bai, badakigu mugetan nola dagoen egoera. Beraz, badago nolabait lidergo bat, lidergo antidemokratiko bat Turkian, autoritarioa, eragotzi egiten duela pertsonak bere mugetara iristea. Eta kanpamentuak sortu dira, nik uste dut espetxe hutsak direla, kartzelak direla azken batean, nik uste dut gure lankideak Greziari buruz hitz egingo duela geroago, beraz ere sartuko gai horretan. Baina uste dut kanpamentu horiek sortu zirenetik, txarretik okerragora, askoz okerragora joan direla. Hori, egoera hori arbuiatu egin behar dugu guztia. Kanpamentu horiek itxi egin behar dira. Ez dago etorkizunik, guk nahi baldin badugu giza eskubideak babestu, eta babestu nahi baldin baditugu pertsonak, ez dago etorkizunik kanpamendu horietan. Egoera horietan ezin da bizi, ezin du gizaki batek bizi, kanpamentuetan dauden egoeretan. Nik uste dut Europar batasunak eredu australiarra nolabait kopiatu nahi duela. Eta helburua da, bistatik pertsona hauek kanpo mantentzea, eta ematen du horrela pertsona hauek ez direla existitzen, baina hori ez da horrela. Salatu egin behar dugu egoera hau. 2015-tik aurrera, ikusi dugu gero eta erreskate gehiago egiten direla Mediterraneo itsasoan. Zergatik bilaketa eta erreskate ofizialak itxi egin zirelako, ofizialki. Eta elkarte bolondresak etorri dira Alemaniatik, Espainiatik, Frantziatik eta herrialde askotatik, eta antolatuz joan dira talde hauek pertsonak itsasotik ateratzeko. Pertsona horiek beren bizitza arriskatzen ari dira itsasoan, migratzaileak uretatik ateratzeko eta laguntza eskaintzeko eta erreskateak aurrera eraman ahal izateko.
Erakunde voluntario hauek guztiak lanean hasi ziren eta bere gain hartu zuten, estatukidek bere gain hartu nahi ez zituzten erantzunkizunak. Herrialdeetan, Europako herrialdeetan egin dira erakunde solidario hauen egoera korapilatzen. Eragotzi nahi diete bizitzak salbatzea. Eragotzi nahi diete txalupa edo ontzi hoiei laguntzea Mediterraneoa zeharkatzen dutenean. Gaur egun oraindik ere hau egiten ari da, eragotzi egiten ari da bizitzak salbatzea. Hori noski eztabaidatu dezakegu. Hitzegin dezakegu zer egin dezakegun Euskal Herritik, Espainiako estatutik, Espainiako estatuak eta Euskal Herriak rol oso aktiboa dute Mediterraneoan egiten diren erreskate horietan eta egin beharko diren horietan. Beraz, gure ikuspegitik babestu egin behar ditugu pertsonak, babestu egin behar ditugu errefuxiatuak eta migratzaileak. Eta hori zen baita ere Europaren ikuspegia 2015aren aurretik, baina handikan aurrera Europaren helburua izan da mugak babestea, mugak ixtea, eta hor sortzen dira mugetako kontrolak. Hau da, Batasuneko kanpoko mugak itxi nahi dira, babestu nahi dira. Nik uste dut gu ezkerreko politikaria garen aldetik hori ezin da gure helburua izan. Hau da, prezioak, baldin bada mugak ixtea eta jendea kanpoan uztea eta jende horretaz aztea laguntza behar dutenean, ezin dugu hori onartu. Ze egoera ezinezko batean utziko bat ditugu dauden tokian daudela. Nik uste dut hor perspektiba aldaketa bat egon dela eta Europako batzordeak esan du immigrazio itun berri bat aurkeztuko duela uztailean eta guk oso aktiboak izan behar dugu arlo horretan. Izan gara, baina hori gertatzen denean are eta aktiboagoak izan behar dugu, ze proposamenak oso ondo aztertu beharko ditugu. Eta uste dut proposamen asko, proposamen txarrak egongo direla nolabait deitzeko, ze proposamen kontinuista bat izango da, gaur egungo egoera jarrai eraziko duena, eta nolabait aurre egin behar diogu horri. Aipatu nahi nuke baita ere, aipatu nahi nuke egoera honen aurrean, Europar Batasunak esaten duenean, kanpoko mugek dituzten herrialdeak direla, erantzule bakarrak, haiek kudeatu behar dutela, horrek esan nahi du, beraz, Espainia eta Grezia bezalako herrialdeek, eta Melillan izan naiz ni ere bai, han egiten diren devoluzioak ikusten. Eta okerrena egoera honetan devoluzio bero hoietan etzaile sartzen uzten ere, sartu orduko ere egotzi bota egiten dituzte. Han egon ginen joan den urteko abenduan eta gure begiekin ikusi genuen nola poliziak jende hartu eta devoluzio beroak egiten zituenak astindu, jipoitu egiten zituzten pertsona horiek. Ikusi genituen berrogei pertsona erakutsi ziguten ze ubeldurak zituzten, txakurreko egiten zieten, beraz, ankertasun, brutalitatea handia dago, indarkeria handia dago, devoluzio horietan, beroan egindako devoluzio horietan, hori Bosnia Hertzegovinan ikusi genuen, baina Melillan ere gertatzen da, eta ilegala da, legez kanpokoa da, eta ankertasun handiarekin egiten da, eta guk hori salatu egin behar dugu ezkerretik. Eta noski badugu lan handia egiteko, bai Bosnia, bai Kroazian, ankertasun hori geldiarazteko, eta ilegaltasun hori geldiarazteko Kroazian adibidez. Europar Batasuna ez da erantzuten ari, ez da ankertasun horren aurrean erantzuten ari. Uzten ari da, ala izan dadin. Eta hori da nazioarteko legeriaren barruan dagoen zerbait, guk pertsonak babestu egin behar ditugu. Beraz, ezkerreko ereduak eta ezkerraren helburua da buelta ematea narratiba horri eta proposamen zehatzak egin nahi ditugu. Guk nahi dugu migratzaileak birkoka daitezen iritsi orduko eta herrialde desberdinetara joan daitezen Europan.
Eta horrela, ez dugu soilik erantzunkizun bat izango Grezia, Espainia, Kroaziaren partitik, baizik eta Europa osoa izango da erantzulea. Hori da elementu funtsezkoa. Dezakegun nahi dugun bezala, pasabide humanitarioak, jar dezagun nahi dugun terminoa, baina helburuak hori izan behar du. Eta mugen militarizazioa da moztu behar dugun zerbait. Integrazioan inbertitu beharra dago. Gainera, instalazioak eta zentroak behar ditugu migratzaileak hartu alizateko egoera honetan. Eta gainera, politika migratzaile iraunkor sostengarri bat behar dugu. Ezin gara fidatu Libian edo Erdoganek egiten dutenaz. Horrek ez du horrela funtzionatu behar, inondik inora ere. Eta uste dut, nire ustez Europar Batasunak kudeatzeko duen modu hori ez dela batere egokia. Eta beraz, hori ezin dugu hirugarren herrialden eskuetan utzi. Nire parte hartzean amaitzeko, hitz egingo dut bi kokatze mekanismoei buruz, baita ere Mediterraneoan egiten diren erreskate operazioak, funts inbertsioak egin behar dira pertsonengan, eta ez mugen militarizazioan. Horrela aldatu egingo dugu kontinente honen egoera kontinentea aberatsa eta eskein dezakeena babesa iristen diren pertsona guztiontzat. Eta aldaketa hori ezkerretik egin behar da. Guk baitugu horren guztiaren erantzuna. Horren gustatuko litzaidake, nire kidei entzutea ze proposamenak dituzten gai hauek landu ahal izateko. Oso pozik nago, hemen egoteagatik eskerrik asko Molin, eurodiputatu gutxi daude zu bezalakoak errefuxiatuen egoera gordina bertatik ezagutzen dutenak, esperientziatik hitz egin diguzu, errefuxiatu guneak ongi ezagutzen dituzu eta horrek balio handia ematen die zure hitzei. Benetan eskerrik asko Molin zure hitz hartzeagatik. Euskal Herria Bilduk gai zentraltzat hartu du errefuxiatuena, bere egin beharrean Europako Parlamentuan eta ez gaur bakarrik 2015-taz geroztik EH Bilduk Europako Parlamentuko markoan egindako ekimenak ugari izan dira. Krisia lehertu zenetik tokirik delikatuenetan egonda Euskal Herria Bildu, Molin Bjork kide izan dugu horrelako ekimen askotan. Bertako egoera lehen lerrotik ezagutu eta egoera salatzeko bideak, bai Euskal Herrian, bai Bruselan ere, Zeuta eta Melillako egoera legez kanpoko kanporatzeak eman ziren, eta ZIES zentroetako egoera negargarria salatu egin genuen, Gurugu mendian pilatzen ziren egoera negargarriak salatuta bertan ziren pertsonekin egon ginen, eta 2016-en kalen, Frantzia iparraldean, La Jungla bezana ezaguna den herrixka horretan, Mantxako kanalaren ertzean, 4.000 pertsona migratzaile eta errefuxiatu bizi ziren beraien bakardadean utziak, nola edo ala Britania handira pasan aian. Kalen, poliziaren errepresioa konstantea izan da urteetan, pertsona hauetako asko hilabetetan bizi izan du da egoera horretan, eta benetako zabortegi batean Frantziako gobernuak horrela propio utzita. Jakina denez, herrixkaren zati bat martxoan botatzen hasi ziren, ustez pertsona hauek aldi baterako harrerarako zentro egokiago batetara eramateko, baina zentro horrek junglan bizi diren erdiak baino ezin ditzazke jaso. Beste arretagune bat Lampedusa izan da, eta Lampedusak Libiako infernuaren ostean Mediterraneoko zeharbiderik arriskutsuena izan da urtetan. Oso egoera txarreko itsasontzietan, ondoratze dramatikoak eta hildako zerrenda amaigabea eragin zituena. Aurrekaririk gabeko elkartasunaren agertokia izan da baita ere, lehenengo bertako iparraldeko biztanleena eta ondoren Bolondres zein nazioarteko eragile humanitarioena. Aldi berean, Europar Batasuneko kideek gehientsuenen aldetik behintzat Greziarekiko izan duten utzikeriaren paradigma bilakatu da. Zentzu horretan, Lesbos da, zalantzarik gabe, Europako aurpegirik ilunena esan genezake. Turkiako kostaldeari itsatsita,
pertsona migrari eta errefuxiatuen etorrera lekurik ezagunena da, eta jakina zer esanik ez Turkia. Europar Batasuneko estatu kideek lotxaren akordioak itzartu dituzte estatu honekin. Turkiak herritar kurduak bombardatu ditu azken urteetan, eta hain zuzen ere, Europako Batasuneko herrialdeek egin dituen basakeria guztien aurrean isilik geratu dira, hain zuzen, errefuxiatuen arazoa konpontzearen truke lotxagarri batean, esan genezake. Legegintzaldi honetan, ezkerreko taldearen baitan, lan handia egiten ari gara bilaketa eta erreskate lanetan ari diren ontzien lana kriminalizatu ez dezaten, eta hor dugu esaterako aita amari ontziaren kasua. Tamalez, iazko urrian, Europako Parlamentuak bi boto eskaseko aldeaz atzera bota zuen Europar Kontseilua eta estatukideak ditzen zituen ebazpena aktiboki lagun zitzaten Mediterraneo itsasoan bilaketa eta erreskate lanetan dabiltzan itsasontziak. Eta erreskatatuak izan direnak porto seguru batean jakina lehorreratzeko eskubidea azpimarratuz. Eta ez Libia bezalako herrialde batean giza eskubideen urraketa larriak dituena. Denok jakin badakigu, egun behintzat Libia ez dela inondik ere portu segurua. Eta bestetik, Euskal Herria Bilduk beste 120 Europar diputaturekin batera, gutuna helarazi zion Ursula von der Leyen, Europako Batzordeko presidentiari, pasaden martxoaren 25ean, Greziako uharteetako eta Biamodeko kanpamenduetan bizi diren pertsona zaurgarriak albo batera ez usteko eskatzen. Hori da aipatutako gutun horren edukia, hain zuzen, bertako bizibaldintzak ez gizatiartzat kalifikatu daitezkelako, horrela esan dute behintzat Aknurrek eta beste hainbat giza erakundek. Eta bereziki, Europar diputatuek Europar Batasunaren benetako elkartasuna eskatzen dugu, Europako erakundeek zein estatu kideek asilo eskatzaileen segurtasuna bermatzearekin batera. Modu berean, batzordeak Europar Batasunaren balio eta betebehar juridikoak herritar ahulenak defendatu eta asilorako eskubidea onartzeko bidea albidetzea ezinbestekoa da momentu honetan. Adibidez, maiatza bukaeran Greziako gobernuak 10.000 errefuxiatu Grezia kontinentaleko kanpamendu, hotel eta apartamentuetatik kanporatzen hasiko zela iragan zuen uhartetako etorrera berriei bide emateko. Eta kanporatuak izaten ari direnei dagoeneko asiloa eman zaie, baina asko etxerik gabe gera daitezke orain, finantzia baliabiderik gabe, eta beren buruari laguntzeko gizarte laguntzarik gabe. Eta neurri batean, COVID-19 pandemiaren ondorioz, zerbitzu publikoek gainezka egin dute, baina arestian aipatu moduan, mugen itxierak milaka errefuxiatu harrapatuta utzi ditu inolako laguntza edo kobertura sozial edo publikorik gabe. Horrekin batera, hainbat gobernuz kanpoko erakundek salatu dutenez, Grezia legez kanpo ari da pertsona errefuxiatuak deportatu eta kanporatzen Turkiarekiko mugaldera, eta egoera horrek ezinbestean Europako erakunden jarrera aktiboa eskatzen du, birkokatze politikak eta funtsak berehalakoan martxan jartzea ezinbestekoa da, korredore humanitarioak irekita, eta Dublingo konbenioa ahalik eta laisterren erreformatuz, ahaldatuz, ahalbideratuz, errefuxiatuek aukerako estatura hel daitezen, bideak egon daitezen. Eta azkenik, orain Errepublikak osatzen dugun alderdiok, Europako Batzordeari eskatu diogu plan koordinatu bat martxan jarrezala, estatukide, erregio eta udalekin batera, paperik gabe dauden herritarren egoera erregularizatu, egoitza baimenak modu automatikoan zabaldu eta behin-behineko hiritartasuna ematea. Herritar guztiek COVID-19ari aurre egiteko estaldura sozialerako eskubidea izan dezaten. Izan ere, The Pew Research zentroaren ikerketa baten arabera, Europar Batasunean eta EFTA osatzen duten herrialdetan, 3.9 eta 4.8 milioi herritar, bi figura horien artean herritar daude egoera guztiz irregularrean.
Eta hau da egoera, Mikel, ez du bat ere hobera egin azkeneko urteotan. Mikel Oterok lehen eskutik kontatuko digu, berak bizitako esperientzia Grezia eta errefuxiatu kanpalekoak, bizitatu zituenekoak, eta EH Bilduk gai honetan proposatzen dituen neurri eta politiken berri azalduko digu, emango digu. Mikel, nahi duzunean. Bai, kaixo Fernando, eta eskerrik asko gonbitearen gatik, eta aukera emateagatik, errefuxiatuen inguruan nik izan ditudan esperientzien inguruan pixka bat hitz egiteko, ezta. Nik hasi nahi nuke mezu batekin, martxoaren 28an jaso nuen mezu bat, Greziatik, Kios irlatik, eta Bial errefuxiatuen kanpalekutik, eta esaten zidan mezuak, ezta, bertatik bidalitako mezu batik esaten zidan. Beldur zarete koronavirusarekin, imaginatu ezazue bizi izana, osea, konfinatua bizi izana, espazio batean non beste 8.000 pertsona dauden, ur txorrota, urrik ez daukagu, ez ditugu zerbitzu sanitariorik, ez ditugu gure higiene pertsonalerako artikulurik. Imaginatu zure sistema immunologikoa guztiz ahuldua gelditzen dela, leku hauetan hilabeteak eta batzuetan urteak egoteagatik. Imaginatu zure aurrak gaixorik egotea denbora guztian eta 8.000 pertsonentzako bi mediku bolondres bakarrik izatea. Orduan nola iruditzen zaizu guk aurre egiten diogula infekzioari edo koronavirusari, ezta? Bueno, imaginatu dezakizun bezala, inpresio, sekulako inpresioa egin zidan, hau iritsi zitzaidanean eta entzundakoak, eta hori ditu nuen nola bi hilabete lehenago, bertan, Kiosen, Bialeko kanpalekoan egon itzen, legebiltzarreko delegazio batekin hango egoera ikusten, ezta? Azpimarratu behar da, Europa barruan dagoela, Europa barruan gertatzen ari dela hau, eta Molinek esan duen bezala, ez da Grezian igual da egoerarik bortitzena edo ikuskarriena, baina Europa osoan zehar horrelako egoerak ematen ari dira, bai Espainiar Estatuan ere, egoaldeko fronteran edo, baina bai Balkanetan eta bai bestein bat lekuetan, ezta? Nik bi bidai edo lotu nahiko nituzke, ze iruditzen zait garrantzitsua dela esate ere euskal gizartean, euskal jendartean badagoela gaiarekiko ardura, eta eragile desberdinak eta gobernuzkan poko erakunde antolatuek eginduten lanaren esker edo lanaren gatik, azkenean gizarte osoari nolabaiteko konzientziazio maila igotzea etorri zaiola, eta inkuso esango nuke administrazioak eta erakundeak ere behartu dituela nolabait ere jarrera pixka bat proaktiboagoa izatea egoera, Europa mailan dagoen egoera lazgarri honen barruan, ezta. Zan nahi dut, ongi etorri errefuxiatuaki buruz hitz egiten ari naiz, eta beraiek egin duten lanaren inguruan, ze beraiekin 2017 urtean, Espainiar Estatuko hegoaldeko muga horiek bisitatzen egon ginen, CIEak, CETIak, eta MENA zentroak, eta abar, eta ikusi genuen, Europar arresien politikak nola funtzionatzen zuen, eta devoluziek nola funtzionatzen zuten, eta egoera nola zegoen guztiz tamalgarria, ez da. Nik personalki jarraitu dut gaiari arreta jartzen, 2018 urtean Bosnian ere egon itzan, eta Molinek esan duen bezala, Balkanetako egoera ere oso komplikatua da, ze azkenean korridore humanitariorik ez dago, bideak moztuta daude, eta azkenean jendea gelditzen da bide osoan zehar. 2020 urtean, beste eragile baten bitartez, itxasalbentu humanitarioaren bitartez, Aita Mari itxasontziak kudeatzen dutena, baina baita Grezian Kiosen Bial errefuxiatu kanpoan zerbitzu mediko bolondres bat eramaten dutenen bitartez, lortu genuen legebiltzarreko talde arteko delegazio txiki bat osatzea, Jaurlaritzako giza eskubideen arduradunarekin batera, eta egin genuen bidaia egoeraren bilakaera edo ikusteko, eta gaur egungo egoera nolakoa zen ikusteko. Bidaia egin genuen zuzenean Atenasera, eta Atenasen Aknurreko delegazioarekin bilduta egon ginen, beraiek zenbakiak eta esan zizkiguten, pixka bat gaur egun egoera nola dagoen, eta egoera Molinek esan duen bezala, hasieran nolabait ere elkartasun joera bat edo golde bat edo egon baldin bazen ere, ja gaur egun dagoeneko egoera guztiz degradatua dagoela ikusteko aukera izan genuen, eta ikusi izan dugu baita ere, naiz eta egoera prekario batean egon azken urtetan,
ba, Grezian, Sirizaren gobernuak ba, lortu zituela gutxienez berme batzuk, ez? Ba, errefuxiatuen egoera hain lazgarria ez izateko, nahiz eta egoera benetan komplikatua izan, baina Siriza gobernutik kanporatu den neurrian eta Eskuineko gobernua sartu den neurrian, egoera asko komplikatu da bertan ezta, eta egoerak okerrera egin du oso modu nabarmenean. Migrazio lege berria ezarri zuten, eta bueno, ba, asilo eskaerak eta egiten dutenei eta refutsatzen zaizkienei, ba, apelazio batzuk eta egiteko aukera ematen zitzaien, eta prozesu hori luzea izaten zen, eta aukera zuten ba, bitartean egoteko deportaziorik eta egin gabe, deportazio politika ere gelditua zeukan Sirizak, eta hori gaur egun deuseztu da, eta kanpamenduetan egoera guztiz okerrera joan dela ikusteko aukera izan genuen gero, Kioseko irlara joan ginenean, baina Atenasen bertan ere, ba, nolabait ere herritarren elkartasuna agian Atenasen jarkeia edo auzo horren inguruan antolatua zegoena, hori guztiz desmantelatua dago, eta ia-ia ez da gelditzen ezer, estatuak eskaintzen duen, edo eskaintzen ez duen, ze oso gutxi eskaintzen du, eskaintzen ez duen laguntza edo baldintzetatik kanpo, ezta. Eta bertan ere ikusi genuen, badaudela, Bolondres sareak eta eragile sozialak gobernuzkanpoko erakunde batzuk oraindik nola edo hala aguantatzen dutenan bertan oso modu prekarioan, baino azkenean ezinbesteko lan bat egiten, ze oso argi dago administrazioak, Greziaren kasuan eta beste herrialde batzuetan noski, administrazioak ez duela gaur egun ez inongo gaitasunik, ez inongo borondaterik egoerari buelta emateko, ezta? Emakume zaurgarriak, aurdun dauden emakumeak hartatzen zituen elkarte bazen, Elna Maternity Center, eta hor, gobernuzkanpoko erakunde desberdinen arteko laguntzarekin, ba, minimo bat eskaintzen zitzaien egoera zaurgarrienean zeuden pertsonak, ibilbide migratorio lazgarrienak pairatzen ari ziren emakumeekiko. Baina azkenean, dozena batzuk besterik ez zituen hartatzen, eta egoera horretan datozenak milaka eta milaka dira, ezta? Esan genezake, hor, migrazio ibilbide horietan, denak baldin badaude egoera zaurgarrian, eta denak alde egiten baldin badute egoera txarretatik, hor badagoela gradazio bat ere, eta egia dela, hor badaudela, bai administrazioa, bai Aknur bera, bai gobernuz kanpoko hainbat erakunde, ba, nola baitere zailkapen bat, miseriaren zailkapen bat egiten, eta kasu grabeenak edo nolabait hartatzen dituzte, asiloen prozesuak eta irekitzen dituzte, baina jende asko gelditzen da bidean, egoera oso txarrean dagoena, inongo harrerarik gabe, eta aurrera egiteko baliabiderik gabe. Eta gero ja, Kiosen, Molinek Lesbos aipatu du, argian Moriako errefuxiatuen kanpoa da famatuena, ze, suposatzen da 3.000 pertsonentzako dela, baina 20.000 pertsona inguru daude hor danak pilatuak, kakapilatuak esango nuke, baina Kiosen antzeko egoera dago, zenbakia pixka bajuagoa baldin badira ere, ezta? 1.000 pertsonentzako harrera lekua dago, eta bertan, 7-8.000 pertsona inguruen bueltan daude, inungo, bidalizi daten mezu horre bezala, ikusten den bezala, ba inungo zerbitzuri gabe eta inungo esperantzari gabe esango genuke ezta. Eta guzti honek, iruditzen zait, hainbat refleksio egitera eraman behar gaituela ezta. Ze nik uste dut ezkerretik Europan esan behar dugula, inungo dudari gabe, Europa politika inmigrazioaren inguruan politika kriminala egiten duela, eta politika hipokrita bat egiten duela, ezta. Azken finean, Europak gaur egun, ezta, eta, Siriako gatazkaren inguruan etorretako goldearen ondorioz, lehendabiziko harrerak egin eta gero, gero, egoera ez da, Sirian, egoera ez da guztiz konpondu noski, baina eske inguru guztia, nola baitere politikoki esango nuke txiki-txiki eginda dagoela, eta azkenean migratzaile, sortzaile, inguruko politika, migrazio sortzaile ahalmen handiko egoera potentzial bat da, eta hori ez da geldituko, ez da. Baina Europak erabaki du, arresi politika bat, modu oso desberdinetan, arresi politika bat zera, bultzatu behar duela, edo, Europak, Europan agintean daudenak, esango nuke,
Olinek nik uste dut oso ondo esan duela, hemen beste politika batzuk posible direla, eta Europak jende gehiago eta modu asko zobeagoan hartatzeko aukerak eta baliabidea badituela, baina gaur egungo politikak nik uste dut kriminala direla esan eta salatu behar dugula. Ezta? Eta azkenean lortzen ari garena da, ez migrazio fluxua gelditzea, ze migrazio fluxua gelditzeko beste mundu bat beharko genuke, esan nahi dut, askotan esaten da, aktuaren origenez edo bertan irten aurretik aktuazioak egin behar direla, azken finean, ba, justizia soziala pixka bat mundu zabalera banatzea, ezta? Eta azkenean, bueno, hori gertatzen ez den bitartean, eta gure nazioarteko politikak, eta gure baliabideak harrapatzeko joerak eta grinak jarraitzen duen bitartean, gure gudak sustatzeko eta uspotzeko joerak jarraitzen duen bitartean, gure armak saltzeko gogoa jarraitzen duen bitartean, ba, guzti hori ez da geldituko. Ez da? Eta azkenean politika migratorioak Europa mailan, azkenean dira, nolabait ere, langa desberdinak jartzea bidean jendea desanimatzeko. Ez? Akordioak eginez, bai Marruekosekin, bai Turkiarekin, edo kanpo lehendabiziko esi bat jartzea, gero milaka milioi euro destinatzen dizkiagu Frontexi, eta bueno, horrek ere helburu berdina du, gelditzea, eta gero etortzen direnean, moinek ere aipatu du, eta irizpide onarekin baita ere, birkokatze politiken blokeo dagoen, gaur egungo blokeoaren bitartez, bazkenean lortzen duguna da, beste arresi bat, edo beste enbutu bat gertatzea, ba, lehendabiziko edo mugan dauden herrialdetan, ez da? Da horregatik, azkenean Europa mailan ere, Europa hegoaldeak pairatzen ditu politika migratzailearen ondorioak, ez da? Beraz, dena diseinatua dago, jendea desanimatzeko, baina nik beste testigantza da sartu nahi dut hemen. Zean, ba, itxas salbamentu maritimo gobernuzkanpoko erakundarentzako lanean ari ziren itzultzaileak, Jamal eta Abdul, Irak eta Siriakoak zirenak, esaten ziguten, eta nik uste testigantza inapelable bat dela. Eta esaten ziguten, hiltzen edo erailtzen ez gaituzuen bitartean, iristen jarraituko dugu, zegu eriotzaren gandik iesian gatoz. Eta niri, osea, esaldi hori gertituztean, erabat grabatua, ez da? Osea, zuk, esi eta arresi desberdinak eta modu desberdinak jarri ditzakezu, baina zuk ez duzu geldituko politika hori, ze beraiek eskapatzen datoz, alde egiten datoz, ba, egoera, izugarri bortitz bat den horretatik. Eta oso zaila izango zaio Europari, lortzea nahi duena gaur egun, eta da, migratzailei tratu ahalik eta txarrena ematea, beraiek ere, beren sareen bitartez, mezua bidaltzeko beraien herrialdetara, esanez, ez zaitezte etorri, hemen egoera jasanezina da, ezta? Baina horrek ez du funtzionatuko, eta beraz, politikak errotik aldatu behar dira, eta ezkerretik aldatu behar dira. Ze ikusten ari gara baita ere, politika hauek azkenean, eta hori, Kiosen kasuan, edo Greziar uarteen kasuan ikusi genuen, nola, gu egon eta hilabete bat beranduago, nola baiteko altxamendu fatxista bat egon zen, eta gobernuzkanpoko erakundeak erasotuak izan ziren, migratzaileak zuzenean erasotuak izan ziren, karretera kontrol fasistak egon ziren, ba, bueno, migratzaileen inguruko, migratzaileak aparte izateko, eta haien gana laguntza ez helarazteko, beraz, hor badago koktel oso peligroso bat, eta igotzen ari dena, guk de hecho, bertan Kiosen geundenean, ba, Kiosen historiako manifestaziorik handiena ikusi genuen, eta oso kutsu antimigratzaile batekin, eta azkenean ba, behartzen ari gara edo bultzatzen garen gara, ba, kontaktu zuzena duten ba, jendarte horiek edo pertsona horiek edo zonalde horiek, ba, migrazioarekiko talka zuzena izatera, ezta? Eta hori beste leku batzuetan ere ikusten da, ezta? Espainiako ultraeskuineko botoa ere ikusi dugu, nola migrazio handiko lekuetan, Ejido eta horrelako lekuetan bezala, nola igo den edo nola lortu dituzten boto portzentairik handienak. Beraz, hau, justizia sozialetik egin behar da, eta hau egin behar da, ba, harrera politikak askoz ere humanoagoak izanez, ba, gaitasuna eta badugulako, ez da. Eta amaitzeko, pixka bat enredatu naiz, ba, gu ere ja
hauteskundeak laister ditugu eta Euskal Autonomia Erkidegorako, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako, ba bueno, ba gai honen migrazioaren gaiaren inguruan, ba baditugu hainbat proposamen edo bueno, proposamenetan gehiegi ez naiz sartuko, baina bueno, ildo batzuk iruditzen zaizkigunak jorratu behar ditugula, ba migrazioaren inguruko politikak pixkanaka buelta bat ematen jarraitzeko, naiz eta jakitun izan eta kontutan izan guk jarraitzen dugula izaten burujabetasunaren inguruko afera eta muga arazoa, eta azkenean estatuek, bueno, Europa da eta gero estatua dira politika migratzaile otsoa baldintzatzen dutenak. Beraz, guk maila autonomikoan, ba bueno, gauza batzuk egin ditzakegu, baina ez benetako soluzio integralak edo planteatu, ezta? Baina behin jendea onaino guganaino iristen denean, ze azkenean jendea iristen ari da eta naiz eta gizarte honetan erdi inbisibilizatuak egon, ba existitzen da migrazioaren afera, migrazioaren kontua eta asiloa bilatzen dutenen kontua, ba iruditzen zaizkigu ba neurri batzuk hartu behar direla, ezta? Eta oso labur apuntatuko ditut, ba alde batetik, osea bloke bat edo harrera integralaren inguruan lanketa bat egin beharko genuke eta iruditzen zaigu hor lege bat proposatu beharko genukela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako, ba herritarrentzako eta bizikidetzarako harrera integral bat, ezta? Eta hor, ba bueno, ba ikuspuntua izan beharko litzateke pixka bat gaur egun dagoen asistentzialismotik eskubide kontzeptua erdigunean jarriz, horretara pasatuz eta azkenean, ba bueno, inklusioa eta aukera berdintasuna guztientzako, izten den guztientzako, eta Euskal Herrian bizi eta dauden guztientzako bermatzea, ezta? Hori administrazioen arteko lankidetzakin eta zerbitzu publikoetarako ba gaur egun dituzten zailtasunak gainditzeko eta detasarrera horretan laguntzeko, ezta. Hori alde batetik, gero beste alde batetik, garrantzitsua izango litzateke herritartasunaren inguruko edo herritartasun osoaren inguruko lanketa bat egitea eta ba bueno, herritartasun unibertsal horri lotutako ba eskubideen defentsa aktibo bat egitea eta hemen bueno, ba kontutan izatea eta argi izatea EAen kasu honetan, baina Euskal Herri osoan bizi diren pertsona guztiak eskubide bete behar eta aukera berdinak izan behar ditugula eta zentzu honetan errolda politikaren aldaketaren bitartez ba berme eta zerbitzu guztietara iristeko, zerbitzu basiko guztietara iristeko arazorik ez izatea ba migrazio prozesuan dauden pertsona horiek, ezta. Noski baita ere guzti hau, ba gaur egun eta horrekin hasi naiz, ba gizarte eragile desberdinak, ba Euskal Herrianen garrantzitsuak izan direnak, ba migratzaileen inguruko kontzientzia hori ba igotzen joateko, ba guzti, osea, hauek egiten ari diren lanketa guzti hori, nolabait ere, ba bueno, ba ea loteslea izan daitekeen horti datozen proposamenak eta beraiek ere hornitu eta baliabideak eman, ba beraien lana ahalik eta hoberen egiteko, ezta? Eta gero hor badaude beste lanketa batzuk, ba alde batetik, ba kulturanistasunaren kudeaketa demokratikoa, ze gero hor atzean arrazekeriaren, rasismoaren inguruko lanketa bat egin behar da baita ere eta gure gizartean ba bueno, ba hainbat aurrerapen egiteko beharra ikusten dugulako, ezta. Eta zentzu horretan beste bloke hori, ezta, xenofobiaren, diskriminazioaren eta arrazekeriaren aurkako borrokan ba lanean jarraitu behar dugula eta hor ere proposatzen ditugu ba salaketa jasotzeko bulego bat sortu edo gorroto delituen aurkako euskal behatoki bat sortzea eta beste hainbat neurri, ezta. Eta amaitzeko baita ere, oso importantea dela, hor zehar lerrotasun batekin jokatzea, ezta? Ze azkenean, migrazioak hasieran esan dut, badauka, bueno, ba, arrazoi desberdina ditu, arrazoi, bueno, zuk ere esan dituzu, arrazoi klimatikoak, arrazoi ekonomikoak, guda arazoak edo gudetik aldeitearen arazoak, eta zentzu horretan, ba, iruditzen zaigu baita ere, lanketa bat egin behar dela, Euskal Herriko enpresen inguruan, kanpoan, egiten ditugun eraginen inguruan eta Euskal Herrian sortzen diren armen salmentaren inguruan, ezta? Hor ere badaude, ba bueno, zeharka lagungarriak izan daitezkeen beste hainbat neurri hartzeko, ezta? Eta bueno, horrela laburrean, oso laburrean bada ere, ba pixka bat hori nahi nizun desan. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko, benetan aportazio interesgarria iruditu zait. Bueno, oraindik badaukago denbora pixka bat, eta beraz, saioa bukatu aurretik, gustatuko litzaidake galdera bana egitea gaurko gure bi parte hartzailei. Molini galdetu nahiko nioke, bueno, badakizu Bruselan egiten ari garen lanaren baitan, denetariko informazioa jasotzen direla, zurruburroak eta bar,
Azken aldi honetan esaten ari da, Europar batzordea enfoke berri bat prestatzen ari dela, emigrazio politikari dagokionean, eta inkluso hitz egiten ari dela Dublingo konbenioaren erreforma batetaz, edo beste konbenio batengatik aldatzea berri bat egitea. Hori da, zabaltzen ari dena, oraindik ere detaile gehiegirik ez badaukagu. Galdetu nahi nizun, ze espero dezakegu Europar Komisioaren enfoke berri honetaz politika, migrazio politikei dagokienean? Bueno, nik uste dut, Europako batzordeak ematen du Dublingo konbentzioak prozesamenduaren erantzunkizuna eta asilo eskabidea ematen diete harrera herrialdei. Horrek esan nahi du Espainia, Bulgaria, Kroazia, Italiak dira erantzunkizuna dutenak. Argi dago horrek ez duela funtzionatzen eta hori urte askoan jakin izan dugu. Beraz, dena delakoa proposamen berriak beste ikuspegi bat izan behar du. Eta gure ikuspegitik, noski, ikusten dugu, erantzukizuna partekatzen dugunean hobeto funtzionatzen dugula. Guk beti nahi izan dugu sistema bat, non migratzaile bat adibidez Italiara iristen da, baina bikorkatu egiten da berehala, eta gero aterpe eskabide hori bideratu daiteke Estoniara, Finlandiara edo beste herrialde batera, dena delako herrialdera. Eta hori funtsezkoa izango litzateke migratzaileen birbanaketa egokia egiteko. Baina nik uste dut Europako batzordea harago joango dela. Guk behar dugu zerbait desberdina birkokatzeari buruz eta erantzukizun hori partekatzeko. Nik uste dut eta zurrumurrek hala diote harago joango dira. Eta azpimarratu egingo dute garapen, azken urtetan egin den garapen negatibo bat. Egin diren detentzio atxilotze sistematiko horiek Grezian adibidez, baita ere kontrol horiek mugetan, beroan egindako devoluzioak, atxilotzeak, hori ez da prozedura seguru bat. Beraz, gai izan behar dugu aurka egiteko, erresistitzeko. Eta ezkerretik guk konponbide bat nahi dugu Mediterraneoan egiten diren erreskateen inguruan, oso adi egon behar dugu proposamen horren inguruan, esan dudan bezala. Elkarrekin lan egin behar dugu gizarte zibilarekin batera ere bai. Eta amaitzeko esango dut, muturreko eskuinak badu narratiba bat Europaren inguruan, eta antihumanoa da, eta negatiboa da mundu guztiarentzat, nire ustez, pertsona guztientzat negatiboa da Europan. Beldurra areagotu besterik ezpaitu egiten, beldurra sustatu. Nik uste dut ezkerra dela tresna onena horri guztiari aurre egiteko. Ze gu oso ona gara justizian, eta hori oinarrizkoa da gizarte batean, eta guk kontu handu izibili behar dugu proposamen horrekin, eta ondo erratzen atu. Molin, eta Mikel, Molinek egindako azken hausnarketa honen bidetik, ez? Zuk zeuk esan duzu, ultraeskuinak migrazio politikei dagokienean, ez? Aprobetxatu egiten ditu jendearen beldurrak edo desinformazioak, ba, beraren posizioa sendotzeko eta posible den herrian zabaltzeko. Hemen etxeko ikuspegi batetik, Euskal Herritik, zure ustez non daude klabeak izuaren diskurtso horri aurre egiteko, ez? Ultraeskuinaren proposamen politiko horri kontra egiteko ezkerraren baloretatik. Bueno, nik uste dut erro onak ditugula, esan nahi dut, Euskal Herriak bueno, bere bilakaera historikoarengatik eta bilakaera historiko eta politikoarengatik baditu sustrai onak sartua justizia sozialaren ingurukoak, ezta. Eta nik esan dizut hasieran, oso esanguratsua iruditzen zait, nik legebiltzarkide bezala egin ditu da bi bidai adibidez, ba, gobernuz kanpoko erakundeen aldetik alde batetik eta beste alde batetik eragile sozial batetik etorri izana, ezta. Oso garrantzitsua iruditzen zait eta iruditzen zait hemen ultraeskuinak ez duela babes handirik edo, esango nuke, preziski,
ba hemen gizarte zibila antolatu eta politizatu bat egon delako, eta nik uste dut horri eustea oso garrantzitsua dela, eta auspotzea ba honen inguruan egiten dituzten hausnarketak eta ekarpenen inguruan, ez da. Hori noski, instituziotik kanpo lanean ari den jendea, nik uste gure arrazakeriaren aurkako esirik edo arresirik nagusiena dela, eta hori mandendu eta hori zaindu behar dugula, baina argia da baita ere instituzioen inguruan ere ezkerreko politikak eta justizia soziala aplikatuz ezkerreko politikak gailentzea, ez da? Ez da nahikoa gaur egun daukagun eztakit nola esan, zentro edo zentro eskuineko gobernu bat baldintzatzea, ez da? Iruditzen zait guk hartu behar ditugula politika, migrazioaren inguruko politika eta arrazakeriaren aurkako politikak eramateko gaitasun hori, eta nik uste dut hor lanketa bat badagoela hor instituzioen aldetik, eta osea hanka bat instituzioetan eta beste hanka bat kalean mantenduko duena antidotorik onena hori iruditzen zait, eta gero noski hainbat lan ere egiten jarraitu behar da, lan didaktikoak, zenbakien inguruko, esan nahi dut borroka ideologiko bat egin behar dela ultraeskuinaren diskurtso eta joera eta jarrera erasokor horren aurka, alde batetik errealitatea, datuak eta mahai gainean jarriz, baino azken finean beraiek proposatukotako mundu ezkor horren aurrean badagoela aukera baikor bat, nik uste de, ditugun baliabidea konpartitzeko eta elkarrekin gauzak egiteko, auzolanean lana egiteko, eta nik uste dut Euskal Herriak dagoeneko, esperientzia txikiak eta badituela migrazioaren inguruan eta migratzaileen harreraren inguruan, eta noski asko dago egiteke, baina bide horretan jarraitu behar dugula iruditzen zait. Eskerrik asko, Mikel. Honen bestez, onaino iritsi gea, eta gaurko saio honen amaieran gaude. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, saioa etxetik jarraitu duzuen guztioi. Bereziki eskertu nahi dut gaurkoan gurekin egon diren parte hartzaileak, Mikel Otero, eskerrik asko zure parte hartzeagatik. Zuri. Molin Bjork, very much appreciated, thanks a lot. Eta besterik ez, izan ongi, zendu zaitezte eta urren hartio.